Aupa, Mikel Oteiza naiz eta EH Bildu koalizioko hautagaia izango naiz urrengo legealdirako, hemen, Atarrabiako udalerako. Zergatik aurkezten naiz? Ba, azken lau urtetan egin dugun lana ondia izan delako eta horrekin batera jarraitu nahi dudalako. Besteak beste, inoiz baino gehiago herritarren parte hartzea kontutan hartu dugu erabaki garrantzitsuak hartzerakoan. Adibidez, Atarrabiako plan urbanistikoa berria egiterakoan, urte betez egon gara JK lanean herritarrekin. Eta beste eta baita ere kontuak urtero aurkeztu ditugu eta baita ere aurrekontuak diseinatzerakoan herritarren erabakiak ere kontutan hartu izan ditugu. Orduan, horrekin lan horrekin jarraitu nahi dugulako, besteak beste, aurkezten du nire burua. Baita ere, oso garrantzitsua izan da, azkena urtetan egin dugun lana zerbitzu publikoak indartzen. Kale garbiketa zerbitzua, esku pribatuetan orain arte egon dena, publikoa egin dugu, eta ondorioz, kalitate hobeagorekin eta ekonomikoagoa egiten dugu, betetzen dugu lan hori. Baita ere, kirol instalazioak publikoak egin nahi ditugu, eta horrek ere gure lana eta gure presentzia eskatzen du. Horregatik eta ilusio handiarekin eta ilusio handia dugulako aurkezten gara baini, baita nirekin batera aurkezten diren lagun guztiak. Y ahora está.